Con ella tuvo fin. Va, y va, acabo de este bajo. Está. Pasa ahí, hauek kantatzen alde batetik artista hauen ordezkari moduan Juanito Mendiaraz, Jose Miguel Elgarrezta eta Itziar Sasieta arituko dira. Izainen ordezkari modura Angel Errazu. Karrezero veteranoen ordezkari gisa Pedro Narbaiza eta Vicente Lasa. Eta karrezero berrien ordezkari modua Edurne Plazaola eta Idoia Mendez. Gure aurretik ibilitako herritarren lana jarraibide izan da ondorengoentzat eta aurrerantzean ere hala izatea espero dugu. Ez ahaztu, izan zirelako gara eta garelako izango dira. Aurrera.